bizi gara, eta oraindik euskeraz bihar dugu. Euskera ez dakigu nondi atorren, baina dakiguna da, hizkuntza bat dagoen momentutik, herri bat dagoela horren atzean. Beraz, hizkuntza galtzen badugu, herria galduko dugu. Horretarako, beharrezkoa da, herri bizi eta alai bat izatea. Zuei esker da Usurbil alaia eta bizia, baina hau ez da hemen geratzen. Nazkatuta gaude, alai bizi ahal izateko, etengabe, borrokan eta borrokan bizi behar izatea. Baina zoriontsu bizitzeko borrokatu behar badugu, borrokak jarraituko du. Borroka honetan, herri hau bizirik mantentzen duten eragilei eskerrak ematea beharrezkoa da. Elkarlanean aritzeko unea baita. Zapaldua garelako, baina ez garaituak. Zutik gauden gazteria garelako. Goazen Santixabelak askatasunez gozatzera. Inoren eta inongo zapalkuntzari gabe, libre eta kaosean. Altxako horiek eta egin dezagun topa gure aberri.